Bueno, kaixo Joseba, zer moduz? Maitane naiz, hementxe nago Lasturren. Ez dakit ezagutzen duzuen gure landa txoko hau. Bertan ateratzen dugu gure bizimodua eta gure proiektua aurrera emateko leku sekretua edo beresia esango genduke. Leku hau paradisu eskutu hau esaten denik, bueno, oso lasturtarra naiz, eh? Itziar eta Debarren artean dagoen landa oso bada, eta Euskal Kostaldeko Geoparkaren bihotza dela esango nuke gure Lastur. Bueno, hemengo proiektua orain dela urte asko hasi zen, ni gaztetxoa joan nintzela, lan pilo bat egin zen eta proiektu ezberdinak hasi zen aurrera eramaten. Aurrenetakoa ba, ermitaren teiatua izan zen, gero frontoia sozidade bat, ludoteka bat, eta horietako proiektu bat ere bai izan zen aterpetxea. Bertako jende gazteak bertan lana izateko aukera hori bentsat egon zedin. Eta ekintza ezberdina ditugu, lehenengoa zezenena, ez, urte askoan eta betiko ohitura da hemen, Lasturren, Euskal Herriko zezen plazarik zaharrenetarikoa da. Oraindik ere betizuak egoten dira, aste bukaretan, gero aterpetxean egitasmo ezberdinak eta ere baditugu, eta dauzkagun inguruarekin eta eskalada eskaintzen da, espeleologia eskaintzen dugu, talotailerrak eskaintzen dira, dago saiatzen gara bestelako eskolekin eta batez ere taldeekin hori erakusten, ez? Eta horrekin batera noski gure inguru hau zer dan azaltzen baita, ez? Errota lanean dabil, baina noski, bertako baserritarrek ere beren artoa ekartzen dute, etxera eramateko, animalientzako, beraientzako, irina saltzen da, eta pixkat helburuari ba, errotan funtzionamentu hori erakutzi, taloak egin, gozatu, jan eta parte hartze hori da, eta batez ere, aipatza bizirik dauden errotak diela eta hori erakustea. Eta nahi badezue, ba, gaurkoan taloa ingo dugu, Lasturko eran taloa, baina betiko txistor eta irugiarrekin izan beharrean ensalada bakailaoekin osatutako taloa ingo dugu, Lasturko eran. Ba, huetxek dira errotak, badaukagu tolba deitzen dioguna, hemen daude harriak, eta hamendik egiten duguna da antepara ireki, eta poliki-poliki barto hori txikituko. Eta erabiliko ditugun osagaiak izango dira ura, gatz pixkat, irina, Lasturko horretan xehetutako irina, zapiak ibiltzen ditugu, eta gero barrua osatzeko ingo duguna da ensalada bakailaoan jarriko diogu gaurkoan. Hortarako ensalada letxuga kipula tomateakin eta patatakin patata egosia irabiliko dugu, bakailaoa desmigatua kipulakin eta purru pixkatekin eginda, eta gero piperra bestalde aparte egin dugu, piper gorri eta berdeak nastuta. Lehenengo masa egiten dugu, gatz pixka botako diogu, eta ura kontuz-kontuz botako dugu. Irin guztia bildu, eta holako bolatxo balortzen dugu, plastilina moduko biguina esango nuke, baina ja puskatze ez dana. Bueno, ba hemen taloa zabaltzeko, era beresia daukagu, ibiltzen ditugu zapiak, eta umelak daude. Masa hontatikan bolatxo bat hartuko dugu, erdi-erdian jarri zapi gainean, eta eskuan alde honekin taloa zabaltzen jongo gera. Eta importantea hori da, talo fine irtetzea. Talo txapa bero-bero daukagu ja, orduan ja, bertaratuko gera. Eta txapara botako dugu, zapiak endu, eta hau ja, listo izango litzake. Orduan, taloa hartuko dugu, eta montatu ingo dugu ja, hau bero-beroa jateko, momentuan jan behar da taloa. Orduan, lehenengo ensalada pixkat, patata pixka jarriko diogu, ez diogu gehiegire jarriko, bakailao zapore hori izan dezan. Gero, piperra, pixkatxo bat, eta azkenik bakailaoa. Eta hau horrela xen, hamaiketakorako moduan. Ba, bueno, ba, espero, gure taloa, Lasturko eran indako taloa gustatu izana. Hemen ibiltzen gera nahi dezuenean urbildu, bai taberna, aterpetxe, denok ekipo bagera azkenean, eta lantaldean ibiltzen gera, eta nahi dezuen arte gerturatu, eta agur bat, eta udaon bat pasatzeko guztiei. Nahi dezuen arte.